Bertsoa bizi gazte bideo podcasta. Arabako bertsozale elkartea eta Izaskun Arrue kulturgunearen eskutik. Kaixo gu Aiza eta Itziber gara eta ongi etorri Ipurtegi bertsolarien podcastera. Gaur, pertsona bat ekarri dugu, baina bere izena ezin dugunez esan, Bergi izango dugu. Zeran, Bergi? Ondo, teoria honi buruz hitz egiteko gogoz eta jendea jakiteko zer gertatzen ari den munduan. Bai, egia. Ulertuta daukaguna bertsolariek estralurtarrak direla eta beste planeta batetik datozela. Bai, dena hasi zen zirkulo polarrean, bale? Zientzialari batzuk aurkitu zuten beste planeta bat gure sistema solarrean sartzen, Kirkorins deitu ziotena. Eta hor ja hasi ziren ikertzen eta hori guztia, hau ja urtez, bale? Urte asko ikertu ari ziren eta hori guztia, hau Euskal Herrian. Bale, Euskal Herrian, bidali zuten Kirkorinsera nabe bat, hobeto ikertzeko eta hau guztia sekretu, ezin zuten jakin jendea zer gertatzen ari den, ze beldurra edo desesperazioa, sortu zen beraien bizitza. Orduan, sekretuz mantendu zuen, eta bitalitakoan hor ja gehiago ikertzeko. Eta nola lortu duzu informazio guzti hau, sekretu bat bada? Ezin dut esan. Zergatik ezin duzu esan? Esaten badut, agian zuen bizitza arriskoa egon alda. Orain jarraituko dut teoriarekin. Astronautak bueltatzerakoan, bale? Lana utzi zuten eta bertsolarietan, bertsoetan edo bertsoak sortuz, ja espezializatu ziren. Utzi zuten astronautarena eta bihurtu ziren bertsolarietan. Claro, bertsolaria izanez, lehiaketara joaten dira, beste bertsolariek ezagutzen dute, eta periodista batzuk lehiaketa batean konturatu ziren, bertsolari guztiek, lehiaketa hortako bertsolari guztiek elkartzen ziren puntu batean reggaetoia entzuteko. Reggaetoriaren seriokortasun pizkat kentzen du, baina beldurra ematen du. Bai, egia. Astronautak bueltatzerakoan, eta beste bertsolariekin hitz eginez eta lagunak izanez, ja hasi ziren bertsolari guztietan konportamendu arraroak izaten, beraien eskuak izkutatzen, bere belarriak bebai, eta errimak sortzeko gaitasun handia ikusten ari zen. Nik lehiaketa bertsolaritzaren lehiaketa batean ondoren, festa batean ikusi nuen mutil bat, bere txapela erori zenean berriro jarri eta bere azalean eskamak moduko batzuk ikusi nuen. Baina hau arriskutsua da? Izan daiteke. Ez da, zuek hau jakitea ez du zuen bizitza arriskoan jarriko. Baina nola hasi zen teoria hau? Nik ulertuta daukadana, bertsolarien konportamendu arraroaren bidez eta bere lanen zailtasunak eren bidez hasi zen teoria hau. Bai, justo hori. Teoria hau esan nahi duena da astronautak etorri zirenek ez zirela eraman genituen astronautak. Baizik, Kirkorinsko estralurtarrak etorri zirela beraien fizikoa eukitzen eta hori guztia, gure sozietatean ez egoteko da, oraindik ez dakigu zer egin nahi duten, baina hori. Baina nola dakit euskaraz? Euskal Herrian izan zela investigazioa eta etorri zirela eta bertsolarietan bihurtzeko. Eraman genituen astronautak bazekiten euskera. Eta Agustia arriskutsua da gurentzat? Izan daiteke, baina ez du zuen bizitza arriskoan jarriko. Eta nola babestu alzaitugu? Niri babestu didazue nire ahotsa moldatzen eta nire benetako izena ez esaten. Eta oraindik investigatzen ari dira? Bi taldetan dago banatuta investigazioa, bale?
bigarrena da ultrasekretua, ez daki ia inor, bueno, oraindik esaten ari dudanez baizik. Eta lehenengoa da lehenengo taldea, ez da planeta investigatzeko, eta bigarren planeta da Euskal Herrian gertatzen ari dena investigatzeko. Ba, nire lagun batek bertsolaritza udaleku batera joan zen, eta bueltatzerakoan bere jarrera eta dena oso arrarua izan zen. Informazio gehiago lortu duzu. Bai, hor daukazu argazki bat, erakutsi alduzue nahi baduzue. Eta seguritate kamera batzuetatik ateratu genuen. Argazki hori da, astronautak etorritako lehenengo gauan agertu zena. Ba, niri beldurra ematen dit, ez dudalako nahi pentsatu nire gurasoak estralurtarrak direla, regetoia entzuten dutelako gauetan, Oberto lokartzeko eta bertsolari batzuen managerrak direlako. Ba, inoiz usten duzu zure eskuak erakustea, eh? Zerbait insinuatzen ari zara? Ez. Ja ez dago norekin fidatu edo nor. Zuri ematen izan zaizkizu daiteke bertsoak infiltratu hobeto? bat. Seguro ernik zurei hobeto emango zizun. Nire ustez zuri.